Irrifa laranja bat margotu diogu eguzkiari. Kotxe, Mareloche! Irailaren 21 arrasaten biziposaren jaia ospatuko dugu. Eta bertako deurengu! Porrotx, eta bide batez iraileko froga erakutsiko dugu. Dagoeneko jasoa izango duzue zapia. Arrasateko biziposa jaiara etortzeko zapia. Irriki aplikazioa deskargatu, bideotxo grabatu zapiarekin eta igo webunera. Erreza, ezta? Eta bestela, bigarren aukera bat ere baduzue. Zatozte, irailaren 21ean bizipoz jaira, eta bertan egindako argazki bat ere igozazue, bai? Egingo alduzue. Beno, zaiatuko nahi zen. Lehenengo aplikazioa deskargatu, Porrotx. Katxi porreta, nik ez dakit egizu. Beno, 21ean arrasatera denok, Agur, kutxi! Bai! Eta proba parte hartuko duzuen guztion artean opari eder bat soskatuko dugu! Aio, pelaio! Kolore txutan duari Ziprestinetan bizia emanaz Gure herri zuri beltzari Irrifa argitxu bat margotu diogu ilargiari